Bueno, ba, nik uste dut hau aurrek arietan ikusi genuela Euskal Gizartaren gehiengoak presoen eskubien aldeko oiu argia egin izan duela, ez? Baina orain egoera berezi batean gaude, duela urte bete herri honetako egoera politikoa goitik bera aldatu dela, eta presoen afera gero talarriagoa dela salatzen ari da behin eta berriz herrira mugimenduak, ez? Horregaitik orain gai honi arreta berezia eskaintzeko unea iritsi da, eta guk espero duguna da aurrek urteetan baino presentzia nabarmenagoa izatearena Bilboko kaleetan, Bilboko hiria kolapsatua geratzea, eta presoen eskubidean antarrikapena osen, ez bakarrik Bilbon, baizik eta Euskal Herrira eta batez ere Madril eta Frantziara iristea lehen bailen. Kaleko aldarrikapenek islada politikoa izan dezatela da urrengo urratsa, presio mugimendu izan daiteke, manifestazio bat, ondoren har daitezke neurri begira. Guk uste dugu erabaki politikoak herritarren babesa ez baldin badaukate, ez daukatela zilegitasunik, eta zintzu horretan iruditzen dugu gizartearen, jendartearen mobilizazioa ezinbestekoa dela gero, Euskal Herriaren hartu daitezken erabaki politikoa ezberdinak ordezkariei iristeko, ez? Horregaitik, kale mobilizazioa ezinbestekoa da aldarrikapen horiei bide emateko, eta nola ez, ordezkari politikoak ere mobilizazio horietan parte hartu behar dugula ezinbestekotzat jotzen dugu. Aurrekariei begire berriro ere etorrita, iaz ere manifestazio jendetsu izan zen, manifestazio itxaropentsua, baina urte bete pasada eta ikusi dugun dola ezten ezer aldatu edo aldaketak oso oso txikiak izan diren. Resignazio puntu bat egoteko nolabiteko jatorririk ikusten duzu, edo oraindik ere itxaropenaren elementu horiek mantentzeko arrazoiak badute. Ikusten hori gure esku dagoela, ikusi dugu gainera ez dela Espainiako gobernutik ez da Frantziako gobernutik inungo pauzurik eman, kontrakoa baizik, egoera okerrera doala salatzen ari da behin eta berriro presoen aldeko mugimenduak, eta zentzurretan guk uste dugu areagotu behar direla, oraindik baino eta gehiago areagotu behar da, batez ere gizartearen partetik, jendartearen partetik presio hori ordezkari politikoei, ez? Guk horregaitik uste dugu ezinbestekoa dela, jende guztia parte hartza larun bateko manifestazioan, egunean zehar ere gainera presoen girotzeari begira, eguna girotzeari begira, egongo da aukera hainbat ekitaldietan parte hartuko duten, bai kirolari zein kultura mailako ordezkariren ikuskizunak ikusteko, tarduan, egun guzti hori, oiu ozen hori, behar beharrezkoa da, lehen bai lehen, ez Espainia eta Frantziako gobernuei helaraztea, eta dudari gabe, orain areagotu behar dira, aldarrikapen hauek eskatzeko mobilizazioak eta aldarrikapenak.